Gaur honetan bildu gea, eskualdeko manifestazioa Ernaik deituta pixka eta Altsasuko elkartasuna adierazteko. Azkenen hau ez dalako Altsasuko gaztei etorri zaien zigorra, eta euskal gazteri osoai jarri zaigun kriminalizazio eta inposizio bat, ez? Eta Ernaik Euskal Herri maila guztin aurrea martxan jarri duen dinamika da. Gaur Iruñan San Francisco plaza okupatu eta lan baten manifa egun arte okupatu eta eukiko du. Gazte sujetua indartu asmoz eta gazte anitzak elkar lotu nahien. Eta gero esan behar ere bai, lan baten manifa gazte blokean martxan jarrikoala San Francisco kale bertatikan eta gero manifakin lotukoala. Piskate bai, lehen osate denun sententziakin lasaituko ginalako, noain 16tikan aurreare burrukan segiko deula, hau ez dalako guk nahi deun estatua, ez da hau nahi deun bakea. Eskualdetikan herri diferentatikan autobusak antolatu dira, deiteu bai gazteri, bai helduri, bai herritar guzturi, behien herritako listatan apuntatzeko, eta honetan berezeki erronka jarri da autobusa betetzeko. Gaur azkenen momentuen ja jende apuntatu eta ja betetzeko ja gutxi falta zaigu eta bionakokin batea edo beste autobus bat edo betetzeko kapazak bagean. Eta bi herrin artean 3 bat autobuso emateko bio bintzate. Jendea deitea listatan apuntatu eta manifara jouteko.